Nola sortu klozeak online Moodleen txertatzeko? Bueno, zeran, Aberen Moodle plataformak ez dauka aukerarik kloze testak editatzeko galdera bankuan. Orduan, aurkitu dugu irtenbide bat, online non sortua, kloze test horien HTML-a eta gero kontua izango litzateke Moodleko galdera bankura ekartzea HTML hura. Labur esan da. Eta nola egiten da hori? Bueno, hasteko, non dagoen gordeta bideo hau gogoraraziko dut eta zeran unitate partekatuan, C1 Hego Amerikarrak unitate partekatuan daukagu karpeta bat Moodle tutorialak jartzen duena eta hor aurkibide bat dago zeinetatik irits gaitezkeen hainbat tutorialetara. Eta hemen sortuko dugu klozeak online testua sortu eta HTML-a kopiatu izeneko bideo hau, orain egiten ari naizen bideo hau, hemen jarriko dut. Eta orain ikus dezagun non eta nola sortzen den zera hori. Esate baterako, probatarako hartuko dugu beste inprimatzeko erabiltzen ari garen ariketa horretatik, probarako hartuko dut testu bat, aliritzira, edo zein, argazkia eta denak dituen testu bat hartuko dut, hemen amaieran daukagun, hauxe, behasain, ekipamendu eta baimen berezia gazte lokalak zabaltzeko, eredutarako hauxe hartuko dut. Ctrl C kopiatuko dut, eta joango naiz, non sortu HTML-a izeneko lekura, webgunera, hori sakatuta, eta ona ekarriko nago. Eta hemen, hartu kopiatuta daukadan testu hau, hemen txeko itxatxi besterik ez dago, Ctrl V erabiliko du, itxasteko, hemen dago gure testua, behaseko ekipamenduak, eta oso simplea da orain egin behar duguna. Esate baterako, baldintzak ezabatu nahi badut, aukeratu hitza eta galdeikurrari eman. Eta galdeikurrari emateko hemen short answer aukera utziko banu, hutsuneak zurian izango litzateke eta ez nuke aukerarik izango. Baina, drop down menu inline in the text honek emango digu aukera, 4 aukera txertatzeko. Eta hauxe da erosoena zera horretarako, ariketa mota hori egiteko, ezta? Beraz jar dezagun baldintzak, egoerak, ondorioak, eta beste add fields, beste bat sartu nahi baldin badu, herriak, eta hemen ari naiz esaten, hau dela zuzena, eta 100% zuzena, honek ematen digu aukera gainera, aukera bat baino gehiago usteko eta portzentaje bat erakusteko bakoitzaren zuzentasunari buruz. Bueno, egiten ez duena da hauek desordenatu, beraz beti lehenengo aukera emango liguke honela zuzentzat. Zuzenena lehenengo erakutsiko liguke beti, beraz hor geuk egin beharko dugu zerbait hori konpontzeko. Orduan kasu honetan jarri beharko dugu hemen baldintzak eta hemen ondorioak trukatu eta orain zuzentzat hau eman beharko dut, ez ondorioak. Eta orain insert ematen baldin badiot, hutsune hori sortuta dago. Beste bat ere sortuko dugu, izan beharko dute derrigorrez hemendik aurrera, adibidez beharko hartuko dugu, eta lehengo gauza bera, emango diogu soluzioan has gaitezen beharko beste nonbait jartzetik, Ctrl C, bigarren lekuan jarriko dugu orain, eta hemen beharkoren ordez, behartzen dugu, jarriko dugu, hau da zuzena, behar izan, eta laugarren bat ere jarriko diogu, behar izaten. Eta zuzen esan dugu, beharko dela, beraz, insert ematen baldin badut, orain ja, ariketan, bi hutsune horiek berak sortu du hemen bakoitzaren, ezabatu dugunez bakoitzaren
bakoitza bere kode bat sortu du, ez? Aurretik jarri dizkio zeinu batzuk, HTML-ek interpretatzen dituenak guk nahi dugun hori bezala. Orduan, orain HTML bihurtzeko zer egin behar da? Ona joan, HTML-era joan, eta hau da, testu osoa hemen dago. Eta orain testu hau kopiatu, hasieratik amaieraraino, Ctrl+C erabili, eta orain joango naiz gure ikasteneko ikasgaira, hemen daukat. Eta ikasteneko ikasgaian galdera bankura joango naiz. Galdera bankuaren barruan sortu dut kategoria bat klosea izenekoa, eta klosearen barruan sortu galdera berri bat. Eta esango diot sortu nahi dugula txertatu erantzunak klosea. Gehitu, eta hemen galderaren izena jarriko diot, H08, Beasaingo lokalen araudia, esate baterako, eta galderaren testua jartzen duen lekuan, hemen HTML moduan jarri, eta dagoen hori ezabatu dezaket, eta hor itxatxi kode zeratik, beste gure horretatik kopiatu dudan kodea. Eta hor, gorde aldaketak esaten badiot, galdera hori sortuta dago. Eta orain falta zaiguna da, galdera hori gure unitatean sartzea. Eta horretarako, joango gara H08-ra, eta H08-in, hemen, klosea. Ez dut hemendik editatuko, lehen egiten aritu naizen ariketakoa delako. Berria sortuko dut. Hau honek egingo diogana da, hau ezabatu. Fuera, kanpora lehen sortuta dagoelako. Zeu zaude klosea aldetik ezabatu nahi duzula? Bai. Eta orain berri bat sortuko dut. Berriro 8-garrenera joan behar. Hemen dago, gehitu jarduera edo baliabidea, eta esango diot, galdetegi bat gehitu nahi dudala, gehitu, eta izena jarriko diot, H08, Beasaingo lokalen araudia. Eta hemen, deskribapenean ez dut ezer jarriko oraingoz, gero jarriko dugu, baina orain probarako ari naizen ez dut ezer jarriko, eta gorde eta itzuli ikastarora egingo dut. Eta orain, berriro, itzultzen bali naiz H08-ra, editatzera, hemen dago, H08, Beasaingo lokalen araudia. Klik egiten dudanen gainean, emango dit, galdetegia editatzeko aukera, lehenengo aldian, ez balin badago ezer sortuta. Eta orain editatuko du galdetegia, eta esango diot gehitu, galdera bankutik, eta aurkituko dut nire klosea. Klose bat da, eta hauxe da, H08, Beasain lokalen araudia. Gehituko dut, puntuazioa gehienekoa oraingoz 2 hutsune dituenez 2an utziko dut, eta hemen ere 2 jarriko diot. Eta horrekin, listo, egina dago, eta orain itzultzen baldin banaiz H08 gazteen lokalak ariketara, eta berriro klik egiten badut Beasaingo lokalen araudian, oraingoan esango dit aurreikusi galdetegia, jada sortuta daukadalako. Eta ikus dezaket, non dagoen, Beasain ekipamendu eta baimen bereziak gazte lokala zabaltzeko, gune hauek elektrizitatea, kalefazioa eta aireztapen egokia eduki beharko dute, eta ezingo dute sukalderik izan, eta hemen daude sortu ditudan hutsuneak. Beasain, oinarrizko segurtasun eta osasun baldintzak, bermatzeko helburuz Beasaingo udala gazte lokalei ekipamendu eta baimen batzuk eskatzea beharrezko ikusi du. Beraz, gazteen topagune modura erabiltzen diren tokiek erregistro eguneratua izan
beharko dute derrigorrez. Jar dezagun gaizki, behar izaten dute derrigorrez, txartzat emango ditori, eta amaitu saiakera, eta bidali dena, eta bat bidanean, esango dit, erdia asmatu dudala, bat galdera bat zuzena, eta beste okerra, eta sortuta dago, closet